Nun ikusten diozu kontraboten elementu da, edo horra atzen ari dan egitura ekonomiko beldurgarri horren aurre egiteko egitura, no? Nun ikusten diozu? Ba, nun ikusi nahi dituzke, izabertzatik erantzun da gehiago. Habe, Asiako kapitalismo horretan, zer, eta behar bala horretaz itzegin beharko benduke, Asiako kapitalismoa Europakoa edo Estatu Batuetakoen aldean berezitasunak dituena. Nun, dudarik gabe, badiren, hemen bezala, holding eta kontsortzio ikaragarriak, baina, esate baterako hor badago bereizkuntza bat, eta da, botere politikoa gaur-gaurkoz ematen du dagoela botere ekonomiko horren gainetik. Gure kasuan oso zarantzazkoa dela. Ne? Txineko kasuan, orain gozpentsa, partiduaren boterea, ba hori, bere, laro eta 8 milioi afiliatuena, baina, karo, gero armadarena, eta hori, estatu aparatu ikaragarri horren guztiaren boterea ematen du, edo zein kontsortzio edo enpresa erraldoiren gainetik dagoela. Eta behar izan ezkero, bueno, ba, korrupzioaren kontrako kampaina famoso honetan gertatzen ari bezala, eta zelan, ezken fina, altuenak ere eror daitezkela ematen du. Batez ere, noski, laguntasun politikoa batzen balma dute. Hori da erabaki garria. Baina politika ekonomiaren gainetik egongo litzateke hor. Zer gertatzen ari da hor? Txinako kasuan niko zuar biroka, Txina ez da demokrazia bat, Txina ez da askatasunezko herrialde bat, baina bat da iritzi publikoko sistema bat. Iritzi publikoak izugarrizko indarra du. Eta urteak izugarrizko beldurra dira iritzi publikoan. Gau, iritzi publikoan nola sortzen da? Modu oso difuso batean sortzen da, baina teknologia berriek esate baterako izugarrizko indarra daukate iritzi publiko hori sortu eta azkarki edatzean. Eta horregatik dator, baina hondi batean, bueno, Txinari kasuan behintzat, tresna hoie kontrolatzeko ahalegin ikaragarria. Twitterra eta horrelako zerak edukitzeko. Aldiz, langile mugimendu antolatua, sindikalismoa eta zera, ez da ikustu. Txinan behintzat ez. Eta beste horrealde batzuetan ere, ez, zango duke. Aina ez putxatzen, ba, Tailandean, ja, Bangladesh eta horrelako likuntara ez joatearen, ez? Nik uste dut, hor, etortizuneko itxaropen puntuak, takin, iritzi publikoaren mundu horretan, eta komunikazioaren munduan egonko liratekela. Zeren eta egia da ordea, esate baterako, Txinan ere iritzi kritiko eta indabekoa dagoela. Iritzi kritiko eta gainazke esango nuke oso kritiko zorrotza. Beste kontu bada kritika egiteko zenbat buelta eman behar diren eta zen trikimailu erabili behar diren sistemari izkin egiteko eta zure mezuak zerak hori, Txinaren asko Twitterren dagoen automata zera horrek borratu ez ditzan. Eta hori hitz debekatuak saizteko eta zelatzeko. Hau da, baina egia da, sistemak hori izugarrizko bildurra dio. Arrazoi guztiarekin, zerren eta nekusten sistema behira konturatzen dala, horrek, bueno, erraldoi horrek oinak guztien esparruz dala. Eta egitik, zer argitxo deten. Bueno,